dara gaitxik, ez da? Ez da urte erreza izan danontzako. Komiten eraginez baldaketa asko diez, eta naiz udaleentzako, herrizentzako, kirolantzako, lanantzako, ez da? Eta aurrera jarraitzen duzue, batzuk urte askotan egon zabe borrokan honen atzien, urte asko beste batzuk igual barrizek, baina horregaitxik bai zorion duzuen taldieri, egin duzuen lana ez da erreza. Ekintza oso potenti duzu eta urte oso potente eta honen ikusten dara bai izatute. Honek bandera guztiezei lortu duzu esenak, eta egoera hori, horretako nahi izan dugu harreratxuet eta zorion du nahi izan, ez da? Horain arte ez du inbetarik COVID-en eraginez, foroak eta hori kontrolateko, baina horrein dugu gula aukeri, hori izan dugu, zuberietan. Esan zutie behin baino bezatzen, zorizonak, eta nahi gu, zeuek barnera dutie, gure babes osuek duzuela, egin zuen biharra izan da, ondizek izan da, disfruta eragin duzue guri bai, eta entak zori, eta, oin amezik gara konforma, oin salto emokide gora, eta alegin guztizek egin gure aldetik, lagunduteko, eta zeuri apurketen beti izate baten da, irugarren duzin, gorria errenetate gauzerina, horre hongo izena zuen atzin, eta gozera. Zorizonak,